Baskatzen egin nela, zu asko soinu ba. Ze pasatze hori da. Alagatian, jamba! Handi bizitzen, jamba! Zertzian, erri joan ertzian, bombak, lertuta. Argil pietzen bituzteik, zuik etzen itik, argil ikusizko etorretizizizkitzun, barrua. Eta kontxoliak lehiotan da jarrita, ez tirua sartzeatik. Ne ama beti izan dua fuertia, hortan. Eta atxea izan zinu atxea. Preparatu, hartu bihertitzuzuna eta martxain bihar dugu. Ez zikuela eta bazikuela, bega. Alaxe hartu zilo ne amak eta kamioneta batekin hori joan barra nahu ginen. Antziek eta baziek. Aurreneko lan egin zuten, bazterri guztik hartzea etorri ziren. Eta derrepente, bialdu, ingenu zen, handikan. Eta urdun, dana jarri zituzten, bere zaldik eta bere gauzak, eta han jarri... Zezango izut, ba... Gauz gutxi, zenbat, oso gutxi. Beste guzti, ja, angelditu ziren etxian, angelditu ziren gauz guzti. Eta danak utzi, eta mendiz, gau ez, nolakun ginen, tapa. Gure etxak, benga urten badatoz, zan ba, militarrak eta datozenak. Eta, ala, da hona entxe, otesto burdixan gainean, eruan nun muebliak eta danak, burdi baten. Maleta zarrak altzuten bezala, aurrez beteta eta korrika danak. Ni ama guazen, nora ez nekien baino, ama guazen. Alde nintzun jendeak, haik. Urtiro kasi zianien etorri zen, baina urtun jende guztet jakami joontan gora dena aldeetia. Gizon da Andre Tume denak eta odun Rusia eta jende asko guntzala esate zuen. Zion barko mundi bat, eta esan ziguten ara sartu behar genula. Eta orduan, kaiako zea lurratik, barko hartaraino jarri zituzten tabloi batzuk, ara pasatzeko. Eta benak, korrika zelian, gainean zeuden zeak, bombak eta dizioak zenbat jende erori zen orduan. Erori zian, minon pilaka jendeak eta aurrak txikiak, emakumia gehiena, zelian gizonezkoa gutxi zenan. Eta erori eta itxoen, ez erori eta zean, eta ituta, bai, apuru horrekin. Santanderre sartu ginen barkuen, ez ezabel, dokumentazioak ez ezabel, taka-traka mieko lan plaz, holantxik, binartik holantxik, karga modu no miek. Guk ezautu genuen zenarre mazte bat, lau seme alaba zituzten, bialdo zituzten Errusira, hil ziren eta zituzten gehiu ikusi, lau, erraiz esaten da, lau. Tolako asko,